Gitarra lagun daukela oso gustoko dauku Unai Kantabran amestik jendaurrian kantatzia, eta hala eskaini izan ditu hainbat kontzertu, oingo zelgetan, bere herrixan gehienak. Musika lehiaketetara aurkeztia bek ustetan jako, eta hala izan berri da oindala gutxi egin dauien Gazteako ber lehiaketan. Finalera altzia lortu hauen, naiz eta saririk irabazi ez. 18 urte ditu, batxilergoa bukatu berri, eta datorren ikasturtea Gasteizen abiatuko dau. Itzulpengintza ikasketak egiteko asmoz. Alatabe, musikagintzan bere bidea egiten jarraitzu gure dau. Izen be, etorkizunera begira, haren ametxetako bat musikari profesionala izetia da. Noiz eta zer bultzatuta, zezinen, gitarria jotzen? Gogatzen nahi 12 urtekin edo hasi nintzala musika, zerbait gustoko neukan baino zehose gehiago, ez? Eta nire amak egun baten zauztan, Unai, eta apuntatzen maga gitarra klasetara? Eta, hori imposiblea da, tio. Ikustenean bedixoak jendia jotzen gitarria, eta zaten, hori nik ez ziotin. Eta, apuntu nintzen Elgetako musika eskolara, egon nintzen 2 urte gitarria jotzen. Eta, hortik aurrera nire kabuz egitxun eban, egon nintzen bai pianua klaseak hartzen, eta gogatzen lagane banian musika klaseak Elgetan, apuntau nintzen kantoko, klasetara Bergaran. Eta, Bergarako musika eskolan? Bai, ontsa arte, hor jarraitzeot. Hemen akordeak musika tartean ikusi dugu gazte askok bereziki asko erabiltzen dozuela YouTube eskola moduan. Zeuretako YouTube horretarako da, edo da gero iten dozun lanak argitaratzeko eskaparate, zer da zuretako? YouTubeen hasi nintzen, igual bideoak igotzen, baina kriston estresa da benetan. Azkenean oso perfekzionista nahi eta azkenean mobilak ez daka almacenamiento, gero ez dabela grabatzen, altzau itxen za, jatze oso, txartu itetzen jatzu, bukatzot 20.000 bideoekin galerizian, eta kriston estresa da. Bideoak daukat eta posik nago daukaten bideoekin. Eta gero bai, TikToken bideo batzuk daukat eta guai dago, eta ikustia hor zera zabaltzen den, eta Instagramen bai azkenengo bideo bat inegala kantatzen, ondo doia bai, así que bai hortik posik. Bakarrik eta gitarriakin etorri zara gaur eta normalin holan ibiltzen zara, ezta? Bai, nire instrumentu printzipala gitarria da. Baina bestelako lagunik ez daukatu, nahikoa zara zu gitarrakin? Bai, momentuz bai. Guapo gongo zen ukitzea grupito bat, baina nire kuadriakoak musika asko ez gehiago futbola, eta Bergaran bakat lagunak, eta bateron baten indou kontzertutxuak gure artean, eskolan eta bateron baten gaztetxean, baina gehienetan bakarrik nago eta nire ideia musikakin bakarrik itxia da. Buru bat, saltoin ja, etorkizunakin lotuta. Afiziotik gureko zauke jarraitu, edo ofiziotik akaso? Bai. Ofiziotik? Ofiziotik, seguro, bai. Nire ametsa izango zen azkenean kontzertu batean oian nien eta ikustotenean abeslarixa hor, eta jendia beran kantua kantatzen, azkenean kristonen bidixe emateozta, eta mordua guztoko jatan horretara ofizio bat izatean eretzako, eta amets bat da. Batxilergoa bukatu berri dozu? Bai, eta hurrengo urtean eukin eman ideia produkzio musikalitzeko eta olako gauzak, baina segurunez jarraitxukot musikatik nire aldetik, nire etxean gauzak itxen eta komposatzen, baina hurrengo urtean segurunez itzulpengintzen got bito izan. Zeure aurrixan nahin bat alditzen jodozu ezauna zara, dudabarik zure herrixan. Euskal Herri mailan be bai, politxo, basabitze ezagutzera muten da pentsetan dut hortan lagunduko zeuela, Gazteako berre lehiaketak nala gutxi parte hartu duzu, finaleraino heldu zinen gainera, zeuen finala irabazi, ados, baina finalera altzian ikustu doia badala zoriontzako arrazoi bat. Bai. Politxa izan zen eta ez bigarren urtia zen, urte honetan jain zeben programa hau eta oso guai egon zala, jendia zautu neban, danok orpeixak ikusi ginean, maskarilla gabe eta hori oso ondo. Eta izetan lagun oso onak, talentu askokuak, programa hori txia telebistan zuzenien oso guai egon zen, tenzina daukazu, baina ondo pasatze dozu. Eta ez neban irabazi, baina ez posik junitzen, ondo. Zeure buruen badau beste lehiaketa batzutara aurkezteko batzutan gogoik? pentsat, juna la voz, edo no seke, lagunak tipikoak mordo bat aldiz.
Baina ez dakit, azkenean gero pentsatzot eta ez dakit, hainbeste abeslari irtetzen dira zen eta olako gauzak, eta ez dakit, agian igual hobeto dela nire gaitxik jarraitzu, baina ez egitxetan opzio bat da eta pentsatzekoa da, eta igual momentu bateren baten esaten bote, igual zoze berri xabiar dut, apuntatzia, eta bateren baten ezagozte la vozetik, no seke, Instagrametik itzen dozte, aber nahotenin kastina. Proposamenak iten dozue? Bai, proposamenak indozte, bai. Gazteako berre lehiaketara itzulita, horre abestu zeuen Golden kantua jarri izena, horixe da alako, zure referente, zure favorito? Gaur egun Harry Styles egitxetan oso fuerte dabil jotzen, baina nire abeslari gustokoena izango zen Shawn Mendes, kanadientzia, eta bueno, gero Euskal Herri mailan Kenzazpi asko gustatzen jata eren kantuak, gazteleraz bebai, ez dakit, De Vicio gustatzen jata bebai, eta oso zabala daukat musika generoetan, denetari entzutzeot. Zuk zure kantuak badituzu, sortzen dituzu, hori zelan egiten duzu, etxien ustot ez du iso txiki badaukotula, ez da? Bueno, eso ze daukat, eta nire kantuen alde, hasiera baten igone ban YouTubera, baina gero con todo el copyright eta no seke, aldotzu dela apurtu kantuak eta no seke, kendu inaban kantuak eta ointxen abelitxo ditzen, uda hontan jartzen naizen grabatzera nire kantuak ondo, estudixo baten edo norbaitekin laguntzaz, eta, igota Apple Musicera, Spotifyera, edo zer gauza, eta zer iso hartuta proiektu bat bezala. Amorezko kantak dira, gehixenak. Amodio edo desamodio, gehiago? Bai, amodio eta desamodio, bai. Bisak tokatzen dira normalien, ez? Eta zabituen kanturen bat sortzen? Bai, batzuk dakat erdizka eta azkenean horrek bukatzeko gogoa daukat, baina bai. Zezara, kuadernotxuakin poltsikoen efaten dane horretxakua ideiak, bai? Bai, eta gaur egun bait mobilakin hori idazten letrak, mobilen bai dakat, baina etxean dakat kuadernotxo bat, oindala eskolakoa, hemengo eskolakoa kuadernotxo bat, eta hori idazte ditut, letra danak eta holako gauzak. Espaloian kanpuen gauz, barrura sartuko gara eta txiranen kantu bat kantatuko duzu, erdi etena eta erdi zuria. Bai, gotxo gara bera. Beran melodixia eta dana, eta erdizka indot inglesez, beran letrea originala, eta gero erdixia euskeratu indot. Enburua da? The A-Team, A-taldea. A-taldea. Bai. Bueno, ikanta brana, plazerra. Bai, berdin. Eskerrik asko eta bidia luzia, eukide izula. Berdin, eskerrik asko. White lips, bare face, breathing in snowflakes, burn long, salt taste. Lights gone, days end, struggling to pay rent, long nights, strange men. But they say she's in a class 18, stuck in her daydream. Been his way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastries. And they scream the worst these things, like I'm free to ask her. We're just under the upper hand, go mad for our gold grounds. She don't wanna go outside tonight, and in a park she flies to another land, sell love to another man. It's too cold outside for angels to fly, and angels to fly. Das horiek oihukatzen dute, zertan pentsatzen duen, amets baten sartuta, baina azken aldian zurbil ikusten da, nola erortzen dan,
baina bukaeran denok gaude hemen azpian, zoroen antzera bueltaka, baina ez dago bera, bizitzak helmuga galtzen du jendearen erruz, baina kanpoan hotz da, egan irten behar da, egan irten behar da, egan irten behar da, egan, hain geruen bezala.